Estefania, honezkero ja, bisajismo azterketa egina dezu, ezta? Bai, egina daukau, eta bueno, bai ikusi dugu, batzaian kasue polite da, bai, berak berez, bisajismo moduen deko karratuagoa aurpegia, bai. Importantea da igual, mosketa bat egitea aurpegia apur bat borobiltzeko. Oso garrantzitsua da, bisajismoan eta ilearekin egiten dugun lana. Eta kasu honetan agian gehiago. Baloratu guzen hiru aukeretan, lehenengoko aukerien bai ikusten dugu hori kolori esartzi, izango litzatekeela aukera bat gozotasuna sortzeko, bai. Bigarren kasuen, bueno, izango zen ba, ja ule motza egitea. Bai, bai. Osatzen zara? Bai, ez? Horrek emoteotzana da, igual hau egingo litzateke pizkako kotza gainartzaileagoa. Orduan, hori baloratu behar da, bai. Eta hirugarren aukeran, bueno, hemen oso markatuta dago flekilloa. Eta horrek sortuko du, ba, gehiago ikustea bere begiak, ez? Da hori importantea da bere, bai. Bueno, beti dau beldurra, ez da? Azken finean aldaketa bat inbar diate, ez dakit nolakoa egingo diaten, baina, bueno, aldaketa bat nahi dut, a ber, zeiten diaten. Estefania Betzaidak esan digu normalian ez dela makillatzen, marra besterik ez. Ez, nez makillatzen normalean. Ikasin beharko nuke pixka bat. Egize da berak normali natural eruten dauela, orduen hortik joango gara, eta gero estilismoe bai, zuek aukeratutakoek, azkenien amaierakue kontutan eukinde, hori zer naturala sortzi eta horrekin bat joeti, ez? Bai.